Teknikan, Euskadiko Lanbide Heziketaren ikerketa aplikatutako zentroan 5G teknologiaren gaineko ikerketa egiten dihardute. Telekomunikazio teknologia horren gorabehera guztien berri Aitor Iturrioz Rodriguezek emango digu, Odeiko eta 5G teknologietako ardura duen ikertzaileak. Kaixo Aitor, 5G iraultza moduan aurkeztu zaigu, baina zenbateraino izaten ari da benetako iraultza bat. Alde batetik esan dezakegu bai iraultza bat dela, baina pentsatzen genuena, baina gutxiago suposatzen du oraingoz. Gauza, teknologia hauetan antzeko gauza gertatzen dira beti, hasieran saltzeagatik pila bat entzuten da, eta telebistan asko ateratzen da, gero errealitate iristen da eta ez da inbesterako, eta gero iritsiko da momentu bat, non ikusiko dugu benetan ze eragin zeukan, eta gure bizitzan barneratuko dugu. Normalean jendeak buruan duena da 5G entzuten duenean abiadura, ez? Informazioaren autopista horietan ibilgailuak edo datuak izugarrizko abiadan ibiliko dira. Hori da ezaugarririk nagusiena? Hori da 5Gek ekarri duen ezaugarri garrantzitsuenetako bat. 4Grekiko konparatzen baldin badugu, datuak jeisteko eta igotzeko abiadura asko handitu da, baina beste bi ezaugarri garrantzitsu txertatu dira 5G berri honekin. Lehenengoa izan daiteke sarea askoz fidagarriagoa eta latentzia baxuagoa duela, bai? Eta zer da latentzia? Hori da gogoratu dezagun zer den latentzia. Latentzia da azkenean, gailu batetik bestera informazioa bidaltzeko behar den denbora. Eta orokorrean neurtzen da milisegundotan. Askotan 5Grekin lotuta entzuten da milisegunduko latentziako kontzeptu hori. Eta zertarako da garrantzitsua latentzia? Adibidez, gaur egun hasi da 5G erabiltzen komunikazio kritikoetan. Poliziak, suhiltzaileak, beraien artean komunikatzeko behar dute sarea oso fidagarria izatea eta latentzia minimoa izatea. Orduan, kasu horietan, bere teknologia honen erabilera oso interesgarria da. Askotan erabiltzen den beste adibide bat da, urrutira egiten diren ebakontzetan, ez da, medikua mozten ari dela, ezin du seinaleak berandu iritsi, ez da, eta hor garrantzitsua da, latentzia oso laburra, ia berehalakoa izatea. Hor behar da benetan, medikuak besoa edo eskua mugitzen duenean, hori robotak mugitzea, ze bestela zerbait moztu daiteke eta ebakuntza gaizki atera. Orduan, kasu horietan, bai. Beraz, abiadura, latentzia eta hirugarren ezaugarri bat aipatu duzu. Bai, hirugarren ezaugarri izango litzateke gailu sarera, gailu asko aldi berean konektatzeko ahalmena. Eta hau oso lotuta dago IoT kontzeptuarekin edo Internet of Things eta delakoak. 4Grekin ere genuen gauzen internet delakoa, ez da, ze jauzi egon da 5Grekin edo zer ekarriko dio gauzen internet horri 5G teknologia honek? 5Gren helburua da aldi berean gailu gehiago konektatzeko ahalmena eta aldi berean ere irratien kontsumoa neurtzea da izan da beste lortu den beste abantai tekniko bat. Orduan, karo, zuk dituzunean sentsore pila bat banatuta adibidez hiri batean, behar dezuna da gailu horiek ahalik eta gutxien kontsumitzea bateriak erabiltzeko edo zuzenean energia behar horiek murrizteko. Orduan, horrek 5Grekin asko betu da. 3 ezaugarri ditugu, 3ak batera eskaintzen ditu 5Gak? Hala badago tranpatxo bat. Tranpatxo badago, azkenean, orokorrean 5Gren inguruan irakurtzen dugunean, beti irudikatzen da hiruki bat, eta hiruki horren erpin bakoitzean, aipatu ditugun 3 ezaugarri hauek kokatzen dira. Baina gure erabilera kasua definitzen dugunean, beti gure puntua jarri behar dugu hiruki horren barruan. Orduan, geroz eta ezaugarri batetik hurbilago egon, besteetatik gehiago urruntzen gara. Adibidez, abiadura handia nahi badugu, latentzian galduko genuke, ez da? Hori da, eta ezin ditu gainbeste gailu aldi berean konektatu, guztiek abiadura handia behar baldin badute, azkenean ez dago aukera guztiek trafiko guzti hori jasotzeko. 5G teknologiak ekarri duen ahalmenetako bat da network slicing kontzeptua. Eta honek zehalbidetzen du, azpiegitura jakin bat edukita, bezero desberdinei, ezaugarri desberdin horiek betetzen dituzten zerbitzuak ematea. Suposa dezagun daukagula autopista oso zabal bat eta ditugula karril desberdinak. Orduan, karril bakoitzean, bezero bakoitzari eman diezaiokegu lehen aipatu ditugun berezitasun horietako bat. Orduan, batek eduki dezake abiadura oso altua, bere gailuetan, beste batek eduki ditzake robot batzu konektatuta latentzia gutxiarekin, eta beste batek eduki dezake baratz bat, sentsore pila batekin, aldi berean konektatuta, datu gutxi bidaliz. Eta hori guztia autopista berean, ez da? Hori da. Obrarik egin gabe, lanik egin gabe. Hori da. Orduan, hemendik aurrera hasiko gara ikusten,
gure operadorek, zerbitzu horiek, enpresa jakin batzuei norbaitek behar baldin badu berezitasun bat, slice bat sortuko zaio berari eta teknologiaren ezaugarri hauetako bat aprobetxa dezake. Denontzako izango alda iraultza, alegia hor daude arrakala digitalak, ezta? Hiria, nekazal eremuak, adinari lotutako arrakalak, ezta? Iraultza guztioi iritsiko zaigu. Garbi dago desberdintasuna daudela, teknologia hauek edatzen hasten dianean, hasiera batean beti edatzen dira hiri handietan jende gehiago bizi dalako eta operadorentzat errazago dalako inbertsio horiek amortizatzea, eta gero denborarekin juten dira iristen nekazal eremuietara. 5G dakarren beste berezitasun bat da, azken urteetan asko entzuten da, 5G satelitala. Azkenean sateliteak erabiliz, mugikorretan txip berriak jarriz, satelite horiek erabili daitezke 5G komunikazioetarako. Estaldura. Hori da, estaldura gutxi daukaten herrialdeetan edo infrastruktura jartzeko aukera gutxiago daukaten zonetan, era horretara eraman daiteke konektibitate hau. Eta horrek eramango duela mundu guztira, ezta? Hori da. 5G, ezta? Herrialde guztietara. Hala ere, ezak dirua hemen sartzen den faktore hori, ezta? Mugikor guztiek adibidez, ez dutelako 5G-rik, ezta? 4G agertzen da batzuetan, ezta? Duela urte batzutik aurrera, mugikor gehienei 5G teknologia daukate, baina beti gertatu da. Hasieran 4G telefonak atera ziranean, 3G-rekin geunden eta ziren iristen, eta gero denborarekin prezioa jutzen da jeisten, eta azkenan demokratizatzen da teknologiaren sarbide hori. Baina beharrezkoa da 5G-a duen mugikor bat 5G-aren abantaila guztiak izateko, ez da? Bai, mugikorra aldatu behar da 5G-ko elementu horiek erabili ahal izateko. Azpiegiturak ere aldatu behar izan dira, edo aldatu behar izango dira 5G-a edatzen jarraitzeko. Aldatu dira, bai. Hiri handietan, azkeneko urtetan, inbertsio handia egon da operadoren ikuspuntutik. Etxe bizitzan goian dituen, teilatuan ditugun kajatxo horiek, antena txiki horiek berritu behar izan dira, 5G-ak maiztasun desberdinak erabiltzen dituenaz, antena fisikoki aldatu behar da. Baina aldaketa ez da bakarrik egon antenen ikuspuntutik, baita antena guztiak koordinatzen dituen sistema hori, deitzen zaiola 5G-ko korea, softwarea da, elementu informatikoak dira, eta hori ere berritzen joan da denborarekin. 5G-ak eskaintzen duen beste abantailetako bat da, sare pribatuak sortzeko aukera. Alegia hor badugu sare orokor bat, baina nik 5G-a baliatu dezaken nire sare propioa sortzeko. Ezakit slice edo kontzeptu horrekin lotuta dagoen sare pribatuak sortzeko aukera hori. Hori da, hau oso interesgarria izan daiteke, enpresa munduan, bulegoetan edo fabriketan, adibidez Wi-Fi ez da aukera egokiena elementuak elkarren artean komunikatzeko, zarata asko dagoen ingurunetan, eta 5G-ak hor fidagarritasun handia ematen digu. Orduan, 5G-ak ekarri duen berezitasun horietako bat da, bakoitzak bere 5G sare pribatua sortzeko aukera. Beraien helburua ez da estaldura oso handi bat ematea, baizik eta eremu kokatu jakin batean, hor estaldura bat ematea eta bezeroak hori aprobetxatzeko aukera ematea. Orduan, 5G-ak Wi-Fi-erekiko ematen digu orokorrean abiadura altuagoa, baina fidagarritasuna, hori da garrantzitsuena. Eta 5G sare pribatu horiek izateko zer baldintza bete behar ditu? Bi gauza eduki behar ditugu kontutan. Lehenengo hardware eduki behar da, azpiegitura, eta gero 5G-ek erabiltzen dituen maiztasun frekuentzia horietan, orokorrean ezin dira dohainik erabili eta ezin ditu edonork erabili. Erosi behar duzu zatitxo hori emititzeko. Orduan, hori da 5G sare pribatuen edapena gelditu duen arrazoi garrantzitsuenetako bat. Hemen teknikan ari zarete, ez da, 5G-a erabiltzen. Zergatik eta zertarako? Zergatik, azken finean ikusten genuen, etorkizuneko teknologia bat delako, eta teknika azkenean etorkizun horretara aurreratu behar da, eta proiektuak garatu behar ditugu, gero jakintza guzti hori lanbide heziketako ikastetxe guztietan txertatzeko. Orduan, garbi geneukan, teknologia hau hasiera batean garestia zala, eta ikastetxeek hardware horretara sarbidea ez luketela izango. Orduan, azken urteetan telekomunikazioko mundu hauek asko informatizatu direnez, garatu dira open source proiektu desberdinak, bakoitzak bere sare pribatuak garatzeko aukera ematen dutenak. Orduan, hardware oso merkea erabiliz, ordenagailu normalak erabiliz eta irratitxo bat jarriz, nahiko merkea dana,
garatu ditugu erronka edo praktika batzuk, gure ikasleekin, sare pribatu horiek edatzeko, SIM txartelak programatzeko eta ikastetxe barruan froga desberdinak egiteko aukera ematen dutena. Orduan, ekipamendu ez garestia erabiliz, benetan txertatu dezakegu gelan era errex eta simple baten. Hori izan da gure helburuetako bat. Izan ere garrantzitsua da, ezta? Telekomunikazio ikasketak egiten dituzten ikasleek teknologia hau menperatzea. Hori da. Benetako proiektu bihurtu daitezen. Claro, behar dugu gure etorkizuneko langilea gauza hauen inguruan jakitea, sareak kudeatzeko ahalmena izatea eta kontzeptu garrantzitsuenak ulertzea, gero lan munduan sartzen direnean, horrelako lanak egiteko gai izateko. Somorrostro ikastetxean 5G teknologia ikertzeko instalazio bat dute. Laborategi hau, irrati komunikazio, sare telematikoak, ikusentzunezkoak, produkzio sistemak eta telefonia zikloko ikasleen formakuntzan erabiltzen da. Hemen, ikasleek 5G sare pribatuak konfiguratzen dituzte. Izan ere, sare horiek oso egokiak dira ikasleak trebatzeko. Konfiguratzeko errazak izateaz gain, aldakortasun handia eskaintzen dute eta ikasleek 5Garen aukerak ikertu ditzakete sareen parametroak manipulatuz. Sistema osatzen duten elementu guztiak aztertzen dituzte. Internetera konektatu behar diren gailuak, gailuen arteko konexioak, datuen transferentzia egiteko funtzioa duten oinarrizko estazioak eta 5G sareetako bihotzaren, korearen konfigurazio desberdinekin egiten dituzte probak. En un primer momento, lo que tratamos el profesorado es de aprender. Hasiera batean irakasleok teknologia ikasten saiatzen gara eta elementu horiekin jolasten dugu geuk ikasteko eta ondoren ezagutza hori guztia ikasgelara eramateko. Helburua beti ikasleak dira. Todos estos conocimientos técnicos que hemos... Lan merkatuak eskaditzakeen ezagutza tekniko horiek guztiak barneratu eta ikasgelara eramaten saiatzen gara. Pues lo que tratamos es de adentrarnos en ese mundo y llevarlo al aula de alguna manera. Laborategia erabiltzen dugu batez ere ikerketarako. Ikertzen dugu nola funtzionatzen du teknologia 5G. Elementu horietan alda ditzakegu parametro batzuk. Adibidez, frekuentzia edo banda aldatu dezakegu ikertzeko nola funtzionatzen den. Parametro oso erakargarria guretzat. Gaurko ariketa bideo podcast bat zuzenean transmititzea da. Telefono mugikorretako kamerak ondoko gelan dagoen errealizazio kontrolarekin daude konektatuta. Sistema prestatuta dago programa ikastetxe barruko kanaletik transmititzeko YouTuberen bidez. Telekomunikazio ikasleek kontrolatzen dituzte sareko elementuak errealizazio gelan. Ikasleek informazioa lortzen dute sarea erabiltzen ari diren erabiltzaile kopuruari buruz, sarean sartzen eta saretik ateratzen den datu trafikoari buruz eta zerbitzuaren kalitateari buruz. Informazio hori garrantzitsua da sarearen mantenimendu lanetarako. Ariketa horien helburu nagusia ikasleak prestatzea bada ere, inguruko enpresa sarearekin harremanetan daude. Estamos en un proyecto del Ministerio... Ministerioaren proiektu batean gaude, eta 5G sareak aplikatzen saiatzen gara eskakizun handiko kirol emankizunen ekoizpenean. Adibidez, txirrindularitzako itzuliak, estropadak, mendi lasterketak eta bat. Traineras, carreras de montaña y demás. Inicio de la carrera, ya estamos en marcha. Duela 2 urte, Euskelek lanbide heziketako ikastetxeetako ibilgailu elektrikoen lehiaketaren zuzeneko emankizuna egin zuen Somorrostro ikastetxeak, 5G sare pribatu bat erabiliz. Transmisio hura egiteko, unitate mugikor hau erabili zuten, ikerketarako laborategi mugikor gisa baliatzen dute. La unidad móvil va dotada con todo.
Unitate mugikorrak denetarik dauka, azken gailuak, oinarri estazioak eta 5G Core bat unitatean bertan. Beraz, unitate honekin 5G sarearen funtzionamendua ikus dezakegu ingurune oso batean. 5G en un entorno completo. Telekomunikazioen mundurako 5G teknologia ikertzeaz gain, Somorrostron 5Gak prozesu industrialen automatizazioan dituen aukerak ikertzeko proiektu bat dute, Erandioko Tertanga zentroarekin eta Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoarekin batera. El 5G nos aporta la 5Gak abantaila nabarmenak ematen dizkigu automatizazioan. Adibidez, oso latentzia txikiak ditu. Milisegundo bateko latentziaz ari gara. Eta beraz, ekipo industrialak denbora errealean komunika ditzakegu. Aurreko teknologiekin ezin zen halakorik egin. Ekipo asko konektatzeko aukera ere ematen digu. Industriaz eta telekomunikazioez gainera, 5G teknologia beste alor batzuetan ere aplikatzen ari da. Hala nola, errealitate virtuala eta ibilgailu autonomoa. Teknikak Euskadiko lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroak ikastetxeekin elkarlanean dihardu ezagutza teknologiko hori guztia etorkizuneko langileei iristeko. Realitatea da, 5Gak urte batzuk badara matzala, ez da, gure artean. Noiz utziko dio, hala ere, promesa izateari eta eguneroko gauza bihurtuko zaigu. Gaur egun, nik esango nuke, gure mugikorretan ja, eta ordaintzen ditugun tarifetan, 5G orokorrean ja sartuta dago. Orokorrean, telefonia mugikorreko generazio hauek 10 urteko epe bat izaten dute, orduan, suposatzen da, hasten dienetik, benetan implementatzen danen arte, 10 urte pasatzen dira, eta hortik ja, hasten gea ja hitz egiten urrengo generazioaren inguruan. Eta nire buruari galdetzen diot, nolako izango da 5G gaindituko duen 6G hori? 5G ikaragarria baldin bada, 6G? Bai gehitzeiten betiko kontzeptu inguruan. Abiadura handiagoa, latentzia oraindik eta gutxiago jaitsi eta gailu gehiago konektatzeko. Egia da, lotzen ari direla ere, gaur egun oso modan dagoen IArekin, adibide artifizialarekin, orduan helburua izango da ere, saren erabilera hori IA erabiliz gehiago optimizatzea, errekurtsoak gehiago optimizatzea, energiaren kontsumoaren murriztea. Momentuz, 5Garekin konformatu beharko dugu esan behar nuen, baina atera dizeiogun etekina, 5Gari. Hori, oraindik etekin gehiago atera daiteke, bai. Oso ondo, Aitor, eskerrik asko. Mila esker zuei.